Gaurkoan, sarreran aurreratu dugun moduan, goreti behuntzarekin egoteko aukera dugu, karrikiriko idazkaria. Arratxalde hon. Kaixo, arratxalde hon. Zer modu zaude? Ongi, ongi. Bueno, hemen e, gontzinen azkenen goaldian, e, dendaren berrikuntzari guru zitzein zenuen eta ze nola joaten ari da? Ba, oso ongi, jo, egia esateko oso barrera hona izan e, e, du, denda berriak, eta Orka, sartzen zarenean beste, beste gauz bat da, ez? Ja, sartzen zara, leku handiagoa dugu, produktuak erakusteko ere leku handiagoa, eta oso polita beratu denez, jendea pozik dago. Hori, hori nabaritu dugu, eh? baina, bueno, bai, hmm. hongi. Polita eta erosoagoa. Bai, argitxoa eta bai. Hmm. Bueno, eta gainera orain, e, egital baditu plan asko ez, e, urrengo astean ziklo, pilula zikloarekin hasiko zarete. Bai, ja, aldia da, irugarren zikloa, eta e, aurten, bueno, iaz egin genuen ere martxoan, Lore Agirre, Gariko Itzugiko eta Jon Alonso egon ziren, eta aurten, buelta bat eman diogu pilulei eta ingo dugu feminismoa bide lagun iztun komunitatea indar berritzen, izenburuarekin antolatu dugu. Eta aurten ere gurekin Lore Agirrek errepikatuko du, Idurre Eskizabel etorriko da berarekin, e, Jone Miren Hernandez eta Jaime Altuna eta Ana Diezekin. Feminismo eta Euskara? Bai. Eta nola batzen dira bigai hoiek, ze, ze mandaukate? Ba, bueno, jakin aldizkaritik atera dugu e, ideia gutxi gora bera. Bueno, e, atera zuten jakin aldizkaria berrunda hogeita bat, berrunda hogeita bi garren alea, eta hau irakurrita E, bueno, monografikoa da. Eta, <coughs> eta jakin aldizkari osoa horretaz doa orduan hartu genuen eta horren harira, egin genuen e, itzaldi bat lorea gerre eta idurre eskizabelekin Euskal Gintza eta Feminismoa bidaikidetza opari, posible bat. Eta bigarren, e, bigarren itzaldi antolatzeko e, Jonen Biren eta Jaimerekin e, Euskararen generoa hartu eta horren harira osatu dugu bigarren itzaldia. Hmm ainera hori askotan esaten da euskaraz hitze egiten dugunean ez da gaztelarerekin egiten den moduan eh neska mutilak edo e, ez duzu esaten txikos, edo ez? Bai, euskarak? bai, horretan euskarak aurreratuago dago, ez? Horretan ez dago genero desberdintasun hori. Hmm. Eta orduan hiru ekitaldi nagusi egongo dira, ez? Bai, bai, hiru hitzaldi E, hori izan bezala bata lore agirreta idurrezki Bigarrena hartu genuen e, berrian ateratzen ba duela gutxi e, notizi bat, eta bertan hitz e, egiten zuten gutxi gora bera ba, Euskara hitz egitearakoan emakumezkoak ba, gehiago jotzen dute Euskarara gizonezkoak baino eta e, bueno, igual konfunditzen nahi nezpixua da, eh? minua bueno, hori da mm. orokorren. Eta Eta bueno, pues Jonemirrerekin jarri ginen harremanetan eta Jaimerekin eta beraekin dute ikerketa hori, bere egin duten lan hori eta ordun etorriko dira piskata saltzera. Zer zer ikusi duten, zer joerak ikusi dituzten eta torrela. eta horrela. Ta pilulak sikloa nola hasi zen hau hirugarren edizioa izango dela aipatu duzu. Bai, hmm. bai. Ba hasi zen e, 2016an okerrez banago udazkenean. Eta egin, geni, egin genuen hasiera batean formakuntza tailer bat arrotxapean eta gurekin egon du zen Oskar Zapata topagunekoa. Eta bueno, pues, e osatu genuen ama bost pertsoneko talde, talde bat, eta bertan ba, euskara hitz egiterakoan askotan izaten dugu ba, bueno, beldurra esan behar nomino ez da beldurra hitz ez. Leku batera joan da ez dakizu lehen da biziko hitza euskaraz edo gazteleraz bai. bota ez dakizu pixka tensio horretan egoten garenan ba, hori e, saiesteko, hmm. egin genuen formakuntza tailer bat, eta arrakasta izan zuen ez, osatu genuen bigarrena. Eta egin genuen bat aurrien eta bestea azaroan, okeraz banago. Eta, bueno, pues, e, ikusi genuen hori ez, jendea askotan kalerat irtetzen denean ez dakiela, pues, e, ez euskeraz edo orderaz egin oraingoan guan. Ba, ere E, hori saiestu nahi dugu, la pausu hori eman eta lehen dabiziko hitza euskara esatea ere, pues, jende animatzea, ez? Eta formakuntza taier horiek nori zuzendutakoak ziren? Ba, bueno, hasierakoan e, zegoen, etz, egia esateko ez zegoen profil zehatz bat, ez? Asieran, e, osatu genuen, ba, euskara agintzen dagoen jendearekin gehien bat, hola, e, e, etorri ziren aikatik, etorri zen bueno, karrikiritik ere joan ginen iruz palau pertsona. E, Ola, orokorrean, ez zegoen profil zehatz bat esateko ez, izan behar dira, ikastolako jena, izan behar da, e, ama bost, e, hogei urte bitarteko, ez, ez orokorrean, adin guztietako eta gainera, bigarren saioan ikusi genuen jende heldua etorri zela. Hmm. Bai, pues, Euskara ikasten ari diren horiek, etorri ziren, eta pues, praktikan jarri nahi dutuzten hoiek eh, agertu ziren bai. Eta ze ikusitzen horrelako e, egoeretan gaudenean e, ez dakigula gazteleraz ez du Euskeraz egin zer, zer gomendatzen da, edo ze... Bueno, bainik esango nuke eta hori ere e, pixkat e, <laughs> ikastaro hauetan eta itzaldi hauetan animatzen da, ez? Lehen da biziko Euskeraz, eta saiatu Euskeraz hitz egiten. Ikusten baduzu parekoak ez duela jarraitzen, edo esaten duela ezakit, ez dakit, ez dut ulertzen, bueno, ordu nahi dut negozu, baina hasieran beti Sai, anima zaitez euskaraz mm. ez? <tipen> Hori da gehiengoa. Gero batzuk, pues, e, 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 e jakin, bere harrera beti da, pues, bueno, zuk zegin, eta ni saiatuko naiz, ez? <tipen> Zubitz egin eta nik igual gaztelera zerantzun goizut, baino egin dezagun eta gero horren arira euskaraldia dator, pixka horrekin lotuta eta horretan ere ari gara euskaraldia prestatzen oraindik e, orain dik, pos, bilerak edo aurkezpen txikiak egiten, baina ja haste santu ondoren ja martxartu egonen da. Bai, apuntatzeko apirilean dago... E... Bai, bai, eguna zakitzazpia den edo bai, api, apirilean. Bai, ez dakiten entzat, Euskaraldia ere da Euskaraz praktikatzeko amaik agunetan zehar abenduan ez, eta hor egongo dira, e, bueno, e, bat, batzuk entzulearen funtzioa betetzen dute eta beste batzuk edo, Bai, bueno, bi, bi figura gonen dira, alde hmm. batetik hau e, bizi, hmm. euskeraz hitz egiten duen e, figura izanen da, bestetik belarri prest, nahiz eta euskeraz ez diakin edo euskeraz hitz egiteko jaritasun hori ez izan, prest daude euskeraz zarremanetan egoteko, e, pos, bi figura. E, egun dira, azaro bukaeratik abenduaren irura, hmm. zaitan azaroaren hogeita iruan hasten den, Baino Honekin lortu nahi duguna ere da, txipaldaketa hori. Hmm. Ze askotan ez dakigu gure aurrekoa euskera, euskalduna den eta eta da jo, zuzenean gaztelenera jotzen dugu, ez? Ba, harreman horiek euskaraz sortzea edo sendotzean nahi dugu eta hortik aurrera pues txipaldaketa horrekin 11 egun horiek pasata gero euskera hitz egiten jarraitu nahi dugu. Orduan pilulak zikloa, aukera paregabea hori prestatzen azteko, ez? Bai, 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 poliki poliki, eta jo gainera oso nire ustez oso, oso programazio, bueno, oso jende, jende jantzia da eta oso programazio hona da. Zeirugarren edizio hauetan, helburua berdina izaten jarraitzen du gaiak aldatu, aldatzen dihoaz, ez? Baina eh, azkenean hori egoera horietan, euskeraz edo gaztelera egitea ez dakigunean edo... Bai, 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 beti helburua bera da. Euskera Naiz eta beste gai batzuk hartu, ez? Eta oraingoan oso egokia irutuzitza egun feminismoa eta hmm. lotzea. Gainera hilabete hmm. honetan. Bai, bai, bai. Bai, eta oso, oso egokia, gainera irugarren hitzaldi honetan, garrantzen baten diogu iruñeko emakumeei. Hmm. Eta horregatik egin nien da, ibilbide bat, itzaldi ibilbidea bat, esan, esan dugu, bine, bueno, hori ibilbide bat iruñen barna, nadiezekin, eta bertan ezagutuko ditugu iruñeko emakumeen garrantzia. Hau, egiten den, enda biziko aldia da, ibilbide hau edo... Entratu. Ez, ez, e, anadi ezok bestetan ere egin izan du. Euskeraz ez dakit egin duen, hmm. nik uste dut ez ez, baina ezin dizut ziur ziur esan. Badakit beste batzuk egin dituela, bai. Eta ekintza guzti hauetan parte hartzeko, e, apuntatu behar gara non baiten, edo... Ez, ez, e, itzaldietarako, karrikirin eginen diren itzaldietarako, lehen biziko bietarako, e, pues azkenean afora mugatua dago, hmm. dendan izanen da, Naiz eta denda zabalagoa izan beti pues lekua da. Baina bueno, hurbiltzen alzarete, izenik eman gabe eta hori, osea foroa betetzen denean beteta. Eta gero bestea ibilbidea egiteko ez duzu e, izenik eman behar. Ez, e, bilduko gara Artzapezpiku plazan seietan hasiko da. Orduan gomendatzen da pizkat lentxeago bertan egotea eta eta listo. Hmm. Ez hurbiltzea da bakarrik. Bueno, den da aforoa, e, aforoa da, baina ere txoko berri bat daukazu, ez? Bai, bueno, ja honetan estrenatu dugu artisauen txokoa deitzen dut nik, bueno, txoko berri hon esaten du <laughs> La, e, sea, Silvia. Eta bertan, e, honetan jarri dugu artisau baten marka. Da, basaburuko batek sortu du jostari marka eta berak josten ditu bere poltsak, e, motxilak, mandarrak, lerdezapiak eta loakoak. Orduan orain honetan jarri ditugu e, poltsak eta motxilak eta mandarrak. Mm -hmm. Eta bueno, jarri genituen martxoaren batean, pasaden astean. Eta izanen dugu aste santu bitarte, egunero, bertan, erakusketa, salmenta puntua eta, eta horrela. Honekin, batez ere, e, bueno, bus, gure dendako helburua pixkat jarraituz, ez azkenean hemengo produktu egizaten ditugu beti, hemen eginak eta pues, bertatik ateratzen diren etekinekin elkarteko, elkarteko zera zikloak eta itzaldiak eta elkarteko lan sustatzen da. Orduan, honekin, e, e, neska honek egiten dituen gauzekin, egin nahi duguna da, e, mengo produktuai ahotsa eman, hmm. Bizka, eman, eta jendea hurbiltzeko eta bertak, pues, gauzak eskutartean izateko eta erosteko. Eta bera lanean ikusi daiteke. Bai, e, bueno, orain ez dugu fin, finkatu eguna, baina ziurrenik izanen da datorren astean, e, datorren astean ostegunean edo aste artean. Horretan gabiltza orain baina, bueno, nik uste dut e, ostegunean etorko dela. eta atxalde batez, egonen da pare bat ordu gurekin, e, berarekin hitz egin dezakezue, nola egiten dituen produktuak, ze baitu adibidez, oial afrikarrak oso politak, ah. eta, bueno, pues, berarekin hitz egin dezakezuen, ze motxila mota nahi duzuen, edo ze oialekin nahi duzuen, Eske, ez daude bi produktu berdin, eh? nik dut. Bauzu oiala, aukeratu oiala, eta berak egiten ditu motxilak. E, motxilak sí. edo mandarrak, eh? Osa, edo nahi duzuna. Orduan hori eskaerak egin daitezke. Bai, te? bai, bertan berarekin hitz egin, eta bai. Hmm? E, oso interesgarria ba, eh? Orduan urrengo astean izan duzu hori izango zu. Bai, datorren astean, bai. Bai. Gauza asko datorren astean. Bai. <laughs> aste potentea bai. <laughs> Ta gainera aste santua hurbil eta gauzak aste santu baino lehen ber dira. Hmm. <laughs> Piskat ziklo izteko, ez ez hor erdizka zuzteko. Gero apirilen ja baitu, beste gauza batzu, bine hori ja apirilerako. <laughs> Bueno, momentuz hori, ez dakigu datak esan eh, ditugun, martxoan izango dira hiru ekitaldi hauek, baina... Aztelenero, amabian, emberetzian eta hogeita iruan, aztelenetan, hmm. bai. Eta orduak? Bai, begira. E, Euskal Gintza eta Feminismoa, Lorea lore Agirreta Idurrezki Zabel, martxoaren amabian, zazpietan karrikirin. Ba, aldago izkuntza neutrorik, Euskara Generoa zere mintzu da, Jon Emiren Hernandez eta Jaime Altunarekin, martxoaren emeretzian, zazpietan, karrikirin. Eta Iruñeko alde zarna bilbidea, Iruña, emakumeen iria, anadiezekin, martxoaren hogeita seian, hartzen plazan elkartuko gara eta bertatik egingo dugu bilbidea. Hemen kartela daukagu, esku horriak ere bai. dituzue, eta etxetik e, nonbaiten kontsultatu aldezakegu E, webunean zintzilikatu dugu, sareetan ere jarri dugu, karrika jasotzen duzuten ondako ere bertan agertzen da gitaraua, eta gero informazio gehiago nahi bat duzu, e, eh? deitu karrikirira, lasai, eta emanen dugu, bai, edo gerturatu karrikirira, eta ja, bide bat ez ikusten duzu artisa eta informazioa. <laughs> ba, mil esker okoreti, Zuri. beti bezala, eta hori esker, ongi izan. Berdin. <laughs>